Kaixo nere super txiki maiteak, zer moduz gaude? Nahi duzuen bizitza sortzen, super sekretuak entrenatzen, espero dut baietz. Batzutan, familiak nahi gabe, guri sinismen multzo bat transmititzen digu. Eta oharkabean, agian guri oztopo egiten dizkiguten, arau multzo edo sinismenak transmititzen digute. Eta ez digute usten gu geu izaten. Beraz, ohartu behar gea horretaz. Zertara etorri baikara? Gu geu izatea. Jarraitu ikusten eta ulertuko duzu. Aurrera super txikiak eta super familia. Ezaztu trilogia eder hau eta entrenamendu eder bat dituzula zure bizitza sortzen hasteko txikitatik. Ez itxaron eta hartu itzazu. Bizitzan zer esan dugu, beti ze jasoko dugu, ereiten duguna, ematen duguna. Kalte egin digutenean ez bara gai barkatzeko gorroto horrek guri egiten digu kalte. Zergatik behin eta berriz bizipen horiek erakartzen bai ditugu memorira eta hori da bizituko duguna behin eta berriz. Sentimendu negatibo horiek. Zugatik bada ere, barkatu ekintza oker horiek. Zuzeu indartu zaite eta sinistu gauza ederrak merezi dituzula. Eta bizipen horietan arreta jarri eta horiek erakarriko dituzu. Zuretzako merezi dituzun gauzak erakarri. Lagun onak, esperientzia politak, osasuna, bale? Gu guraso edo irakasle bezala, zertan erakusten dugu beren? Eredu onak izaten. Demagun norbaitek kartera lapurtu digula eta 200 euro desagertu zaizkigula. Nola jokatuko dugu? Haserre bizian eta biktima moduan amorru hortan geratzea, ez dut esan hain negar egin behar ez denik, eta pena sentitu behar ez denik edo amorrua, bai, baina hortan ez engantxatu. Edo 200 euroiek nola berreskuratu ditzakegun, pentsatu. Demagun gauzak dituzutela familian edo saltzeko. Ez dakit gaur egun badaude aplikazio asko, ez dakit Wallapop horretan saldu, Vinted horretan saldu, pentsatu. Hortaz ere, uda honetan zer ikasi dugu? Bueno, guk behintzat adeitsu izatearen onurak bizitu ditugu. Adibidez, piztinan nire semeak eta laguntxo batzuk aritu dira pultserak egiten eta pultserak ingurukoi saltzen. Baina nola konturatu dira, lortu dutela pultserak eta gehiago saltzen? Deitsuak, jatorrak, atseginak izan direlako, bazegon emakume bat hor egunero erosten ziena, eta gero gure gana etortzezan, seme alaba jatorrak dituzuen. Doan da, adeitsua izatea eta onurak dira norberarentzat eta ingurukoentzat. Uda ona pasatu duzue, espero dut baietz. Horrek zesan nahi du, kurtsoan zehar ondo antolatu zarela eta epe motzean esfortzu egin duzula irakasleak emandako edukiak barneratzeko eta ikasteko. Eta horrela, uda ederraz gozatzeko. Batzutan beldurra sartzen zaigu, ezta? Aprobatuko ote dut kurtsoa, baina beldur horrek ez digu laguntzen, agian erabaki okerrak hartzen ditugu. Hor fedea, konfiantza eta merezimendua aprobatuko duzula. Zure helburu guztietan gogo bizi zaritzen bazara, irtenbidean kokatzen bazara eta ez arazoetan, lortuko duzu. Batez ere, merezi duzula sentitzea. Beraz, zeintzu dira 3 gakoak helburuak lortzeko, gogozaritzea, irtenbide eta desiotan jartzea, kokatzea arreta, eta sinistu alduzula, merezi duzula sari hori.
Praktikatu hau eta konta idazu zeuz doakizun. Aurrea supertxikiak eta superfamilia. Ikon volumena gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa, martxa.